pilota txapelketak aitzina jarraitzen du eta gaurko saioa Azparneko trinkete berritik eskainiko dizuegu gure protagonista gaur, Argi Olzomendi epailea eta Olatzi Doate kazetaria. Asteragoaz. 16 urte inguru daramazki Olatzi Doatek munduko pilota txapelketa segitzen. Mexikora 2 aldiz joan da eta Bartzelonan iragandako hitzordua ere segitu zuen kazetari gisa. Aurten Lapurdin iragaiten ari den txapelketa hurbiletik jorratzen ari da Euskal Irratietako mikroa eskutan. Txapelketa honen helburua aritu da kazetaria. Mundial bada, ustez pilotaren erakus leio bada, munduko pilotaren erakus leio bada, behar da azpimarratuz, eta guk hemen pilota egunero badugu, astebururo badugu, gehiena eskuska, baina astebururo, eta hor badugu, hor erakusten dugu, munduaren beste leku batzutan ere pilotan ari direla, ez gu bezala, baina ari dira ere, horiek ere baduten beren mundu txikia, eta mundu guzi horiek elkartzen dira hor aste batez. Biarritzer, Bidarten, Baionan eta Azparnen iragaiten ari den txapelketak aurten hainbat berritasun sartu ditu programazioan. Adibidez, lehen aldikotz frontbola sartzen da, eta hori esker sartu dira, ezakitzen bat, 30 piku nazio, beraz, bakotxa bere mailarekin, baina frontbola hautatu da justuki hortako, erretxa delako, ez delako kario, eta horrek ahalbidetzen du, beraz, kasik nor nahik joka dezakela pilotan. Lurraldearentzat horrelako txapelketa batek izan dezakeen garrantzia ere aipatu du. Bai, badu, baina ez du adibidez Ameriketan izango lukeen bezain bat pentsatzen dut. Zenta pilota hemen bizi dugu egun guziz. Astebururo badira pilota partidak, neskenak, mutikoenak, tipienak, handienak, ezkerparetako, asareko, asteburu guziz, beraz pilota hemen, egan ezake pilotaren bihotzean girela, eta orain bai, heldu dira kanpoko pilotaria initz, 6 pasa egan dugu, 5 kontinentatik etortzen dira, pixka bat eksotikoa da, kakotzen artean, zenta ikusten ditugu jendeak usaian ez ditugunak ikusten, eta ez du gauza hainitzik aldatuko hemen, zenta hemen bizi da, baina behar bada mundurako, mundu guzirako importantea da, eta beraz bide batez mundu guziari erakusteko guk ere hemen antolatzen badakigula, hori importantea da. Pena Euskal Selekziorik ez izaitea, horrek emango zion behar bada gehigarri hori behar duena pilotak, eta hortan gira nire ustez. Ostiral eta larun batean iraganen diren finalei begira bere favoritoak ere baditu pilota zaleak. Favoritoak badira initz, adibidez simple egiteko, trinketeko modalitate gehienetan Euskaldunak dira favoritoak, eskuska iparraldekoak eganen dut, naiz eta kasuz, eta Luis Sánchez heldu da Espainiaren kondu jokatzen eta berezkoekin ari da azken urteetan. Ezkerparetako modalitateetan gehiago, beti Euskaldunak, baina gehiago hegoaldekoak, bai palamotzean, bai paletaraguz, kasua Argentina gehi ere, Pablo Fusto hor da, profesionala dena, eta bere santzak defendituko ditu, eta gero gomazko sarean ere iparraldekoak izanen dira nagusi edo favorito handiak, eta gero gomazko modalitatetan hor sartzen dira, bai fronteniz, bai paleta gomaz, hor sartzen dira Argentinarrak, sartzen dira Mexikarrak, anitz jokatzen dute hortan, eta nire ustez hortik joanen dira tiroak. Munduko pilota txapelketan 600 pilotari baino gehiago hartzen dute parte, eta 30 epaileari dira lanean tartean, Argi Olzomendi. Dibidez egun bada 70 partida, beraz diana enitz behar da, partida hori guztian epaitzeko, eta beraz orotarat 30 gira, 12 nagusi denetarik, eta 18 hemengoak, eta denak edo iparraldekoak edo frantziakoak. Orduan 12ko horietan, adibidez frantziarentzat bagira 2, Erik Dibar eta ni, eta gero Espainiak adibidez baditu 4, eta aldi guziz bada parekotasuna, beraz bada mutiko bezain bat neska aldi guziz, eta gero Txiletik ere egin dira, Uruguaitik, Argentinatik, eta oroak erresuma gehienak ordezkatuak dira, baina ez guziak. 34 herrialde ezberdinetako jokalariak daude eta beraz, arauak eta horien interpretazioa elkarrekin lantzea ezinbestekoa da.
badira kanbiamenak. Badira pilota batzu arau batzuetan onak direnak, araudi batzuetan onak direnak, eta hemen falta direnak. Beraz, horiek behar dira untsak ondutan hartu. Eta gero egiten duguna da ez hori guztia adostu, gero bakotsak hautatzen du zer nahiago duen, beraz nik trinketa dut gustukoena eta hor dut usaia gehiena. Eta gero trinketian epaitzen aldut eskuska, pala, sare, Maite du pilota betidanik argiak eta ongi ezagutzen ditu txapelketako modalitateak. Palan txanari da aspalditik eta orain, epaile lanetan ere ikusten dugu. Aspaldi asiniz baina eskolegiko txapelketain epaitzen ere frantziakoa, horiek bai. Eta gero hor joan den urtean proposatu dautate joaitea nazioarteko txapelketa baten epaitzera, eta beraz joan niz, eta geroztik hor ere behiz gustatu zaut, hor joan ara. Galdea egin dut eta onartu naute. Aurtengo berritasunen artean frontbala, eta ondorioz herrialde gehiago erakarri ditu txapelketara, orain arte parte hartzen ez zutenak. Begionez, ikusten du berritasun hau. Nik biziki untsa, ni aldeniz, eta atxemaiten dut, manera dela ere jesuma batzuen dako hartzeko pilotan, eta hori gabe luketeukanen manerarik, eta nik begionez ikusten dut, eta gainera neskak ere sartzen dira, eta hori ere, eta spezialitate bat gehiago nun neskak agertzen diren, eta hori ere pentsatzut baiko jadela. Eta geroz eta emazte gehiago ari direlaren abarmentzen du aurten, esaterako zesta puntan lehen da bizikoz. Bai, hori ere pentsatzen dut garatuko da, meki, baina aski behia da, berezik hemen iparaldean jende gutiari da, eta biziki alde, eta pentsatzen dut ere munduko urtetan, zendako ez ere beste spezialitate batzu, eskuska, neskentzat, edo sarea, edo paleta, ere, lagozko paleta, zendako ez. Paileetan kausitu dugu, egan nahi du badela parekotasuna, neska bezain bat mutiko bada, eta jokolarietan eta mementoan espezialitatetan ez oino, baina pentsatzen alda ginen dela, eta pilotak ere segitzen du bere bidea. Aste bete aurretik lanez gainezka topatu dugu baina gustura etxean jokatzen den txapelketa honetan. Iparraldeko pilota batzordeak mini pilota egitasmoa martxan ezarri du bigarren aldiz 3 eta 5 urte bitarteko aurrek bere lehen urratsak egin ditzazten pilota munduan. Hori dela eta pilotaren inguruko ikastaroak proposatzen dituzten Biarritzen, Azparnen, Donapaleun eta Baigorrin. Helburua janen nuke gehiago litaikela aurrak ikas dezala jostatzen pilota batekin. Gero egia da, giberian badugula ideia aurrek segi dezaten eta gero pilota elkartetan sartu, pilotan jokatzeko. Baina pilotak alalako ekarpen handia izaten aldu. Eta plazera handi banda, aurrentzat pilota baten ondotik asterka ibiltzea, edo pilota bat botatzea, edo jostatzen aintzia. Hori zen gure jostatzea gehiago jokatzea behin, jostatzea da gure helburua. Motrizitatea lantzea, aurrak heldu dira, lehen ikusten ditugu pixka bat libre, zenta lekuaz dute bortxaz ezagutzen, pilotak ere dituzte bortxaz ezagutzen, beraz, usten ditugu 5-10 minutu deskubritzen, nahi dutena egiten. Eta gero, helburua da hainbat gauza lantzea, joko txikien bidez, ez dugu zehazki pilota egiten, edo ez da partidarik, baina ikasten dute botatzen, ikasten dute korrika egiten, salto egiten, pilota bat ahapatzen, pixka bat denetarik. Orain arte proiektuak emaitza baikorrak eman ditu. Izigarri baikorra da, emaitza izigarri hona ditugu, ez ginuen uste hainbat burasua interesatuko ziela, eta ikusten dugu burasuen plazeretan, eta aitatxita maitxe etortzen die, eta ama batzuk etortzen die, eta plazera handi hartzea dute beren aurra ikustea, hola jostetan pilota baten ondotik. Nini pilota ikastaroen onurak aurrentzat anitzak direla azpimarratu dute egitasmoaren bultzatzaileek. Aurrentzat bat elainiz badira, bada bere motrizitatea, bere mugimenduak lantzen ditu, baina ere talde batean bizitzea, legeak errespetatzea, ahemanak sortzea besteekin, badira hainitz. Eta astapenan pixka bat ahitzen du, burasoak ahitzen ditu zen, eta heldu dira, eta nerea heldu da, baina ez daki pilotan aritzen, ez da hori, gure beroketan diadanik, abereak egiten ditugu, beraz biltzen gira, zakinik hartza bat bezala edo sakurra bezala, helburua da aurraren eta horretan, aurrarentzat bere gorputza deskubritzea eta pusatzen aldutala lehenik zangoekin eta gero eskuekin, edo lehenik eskuak eta gero zangoak, altxatu ipurdia, mugitu pixka bat zentzu guzietan.
Txiki-txikitatik parte hartzaileen artean trebetasunak eta zailtasunak identifikatzen dituzte. Ikusten die trebeak, seguraski astapenetik dakitenak pilota batekin jostatzen. Gero ikusten die ahazo dituztenak ela ere motrizitatean, eta iduritzen zaigu dispositibo honek laguntza handia izanen dukera. Zeinta, alere izan ditugu ahar batzuk gurasoen gatikan, ejanez, bizigarri hona zela horreintzat, olako lan bat ere matea, bere motrizitatea lantzeko. Egia da, ahazo batzuk ikusten ditugu, baina zuzentzen aldienak, eta hori da tresna bat zuzentzeko ahazo txiki horiek. Batzuak errestasunak dituzte, beste batzuak zailtasunak, baina lehenik ez da bat ere kurtso horren helburua, eta garapena hain luzea den, baditu bideren hain 15 urte garatzeko, beraz batzuak zailtasunak dituzte, eta kirolean onak zenen dira, baina badira parametro asko, beraz ez dugu pieza bat emaiten batzuen gain. Proiektuaren emaitza baikorrak ikusita iparraldeko pilota batzordeak nahiko luke nini pilotako ikastaroak 4 haizetara zabaltzea. Eta gaurko saioa agurtzeko uztailean iraganden Euskal Herria zuzenean festivalera salto eginen dugu. Odei Barroso raplari urruñarrak Irisarrein eskinetako kontzertuaren irudiekin bihar arte esango dizuegu. Aio! Ez dakitzuk mirailan baina usten badigu hemen maitasuna adidu bakatu barre babalakito pera ditugulak ide plangintzak